Kaixo txoriene, ze modu hemen gabiz astia ondo hasten, energiaz, ondo asteburua joan da? Ondo, oso ondo. Bai. Oso ondo, bai. Ogi faltan zabiz? Ez, baina, bueno, ogia Ogia gaizki ez da beti sekula da etortzen. ongi etorri ez da. Gure etxean ogirik ezin da inoiz falta. Nire txian bez. Beti ogia, beti egun berro. Bueno, itxe, ja, astian ziren ez dago hainbeste erosten, baina oskailuan beti aukitzen dugu, eta bueno, xerra batzu bai, ondo etorten die beti. Eta gaurkuan gainera daukau ogi bat, bueno, exotikoa ez dut esango, ze hemen hurbil daukau Italia. Bai. Baina, eta gaur egun bai Euskal Herrian aurkitu leike edozein lekutan, ez? Focaccia inbidogu. Beraz, bai, zui gustatzen gatzu, proba dozu. Asko. Italiana juten garenean dan sarrerako moduan ero atalak eta atatzen dituzte eta okerrena bai zer da? Zer? Horreaz beti jena zela. Eta gero urrengo eta, gozua da, eta oliba oliarekin belarrak eta ez da izan da, jaten duzuan xamur eta gero, eta beltzeza, urrengo platerak eta antipastoetan jatzeza, beteta. Hori zitan da txarrena, ez? Ogi xejan, da gero ja... Eta gero tripa bete. Hori gertatzen da, baina bueno, gaur ez jaku pasauko, ze gaur izango da plater nagusixa. Hori da. Baina postrea beba dago, Postrea beba, bai, egisa da. Ostra, postrea zidan minuzuela. Bueno, zela ningo gaurko plater nagusixa. Lehenengo hasiko gara irina, legamixa, gatza eta ura nahasten. Oskaioen utziko 12-24 orduz lehenengo hartzidura eitzeko. Bigarren hartzidurarako horia labeko erretiu baten jarri eta 2 orduz utziko altxatzen. Eta gero orea oliba olioz estaliko eskuekin zuluak egingotzau eta espeziak, olibak, tipula eta tomatiek jarriko zau gainetik. 25 minutu erreko 220 gradutara eta gero bukatzeko zerbitzatuko burrata gaztakin. Burrata gazta da munduko onena. Burrata gazta da, bitu hau, ikusten duzuena hemen, atzkok pentsauko zuen, igual, mozzarella gazta bada. Zau, igual, itxuran bai bada, holan mozzarella gaztan antzeko hori borobila, baina gero zabaltzen dugunean. Mozzarellakin egiten da. Mozzarella gaztan prozedura berdina, baina gero tira egitean bete egiten dute olako gazta krematxu batekin da, barruan da ona da. Estratxatela deitzen jako. Han italian berez bai, oso krematxua. Berez hau bukarerako utziko eta ontsengo focaccia. Focaccia itxeko modu asko dauz, nik ingot bat erreza. Vale. Beraz, zaila da bada itxeko, horiak eta badauki bere lana, baina honek ez dauka oraketa haundirik. Osa, hau, egurrezko koiariakin, bete da eskuekin oran apurtxo bat mugitziakin, ondo dago, ez tozu... Vale, ez da landu. Ez da horia asko landu bier. Beraz, horregatxik joten dugu, erraz aldera. Orduan bai, nahi fokatxeak asko gustatzen gaten ez, behitu. Bai, hau, ez da, Italiara joan izan zaten inoiz ero, eta dira, berez, ogi karratu bat izaten da, eta papatek izan duena ez, eskuekin da holan lantzen dala, eta... Egizan, gainetik botatzen dietenan oso ohikoa izaten dira, olibak, gero holan erromero erabiltzen da, koipetsua izaten da, ogi koipetsu bat, txorienen duela 5-6 urtero ingen duen uste bat, ogi irin integralakin ero ingen duen. Eta zelantara zan? Ondo, goxua, fokatxia azkenean... Hori beti goxua da. Jendeak askotan pentsatzen dau, horia dala berdina pizzan berdina. Baina ez da berdina, inseike, pizzan horia sobran badalbien badokozu da, hori lusatu zeike, eta espezia desberdiekin jarri da, ogi bezala zerbitzatu. Baina hau berezisa da, ze ezetasun askoz begeixau dauka. Pizzan horia, holan, apurtxo bat, erreferentzia moruan hartzeko, haukitzen dau 400 edo 500 gramo irin, gero legamia, oliba olioa, eta gero haukitzen dau ura, irinan erdixa. Hau da, 500 gramo irina, 250 ura. Honek haukiko dau, 450 irina, eta gero ura sartuko zau 350 laurehun. Berez, gero lantzeko horregatxik ez da asko landu bir, bestela gero eskuek hor, ezetasun handixe dauko. Eta irudien artean bai bada olako aizetzua den ogi bat, ez? Oso hori gainean, ikusten badia, holan bideoak eta ikusten dira, ez? Eta askotan lantzen eskuakin, da ikusten dugu kriston burboiak eta atatzen dienak, eta zan izango ogi trinkoa ez da guztiz kontrako, oso aizetxua dan zerbait, eta hemen, han esate izuet, sarrerako moduan ataratzen dute asko, lan ataletan moztuta, ez da olako
busketa handi bat, baina, bueno, ikusi, hasi dira, estatu batuetan danik ikusi izan ditu baita, holan, sandwich moduan, fokatxia ogiarekin, ogitartekoa egiteko, fokatxiakin egiteko. Bai, hemen supermerkatutan eta saltzen da, bai, olako fokatxiantzerako ogi bat, bai, ikusi izan dut, uste dut. Erromeruakin olan, orduan gero zuk zabaltzen dozu da hor, sartzen dozu ja gurosuna. Baina, bai, sarrera moruen normalen Italian. Eta biguna da ogi hori saltzen dutena holan, ez kurruskaria da. Ah, bale. Bueno, kurruskaria fokatxak eta bai aukitzen dabe puntu kurruskari. Bai, gainetik kanpokoa, bai. Bueno, lehenengo inotena hemen, legamia disolbatu. Legamia, kasu honetan aukeratu dut freskua hori, karratutxotan eta etorten dana. Beraz, hori hemen disolbatu eta irinaekin hasiko gara lantzen, zikintzen, ero, bueno, koiarakin esan. Koiara zikintzen, momentuz koiara zikintzen. Bez, irina hau da indarrezko irina. Bai, ogientzako eta oberena. Eta legami freskoa espadukazu eta etxean baldin badaukazue lehorra, hau legami, baina izan behar du ogi legamia, erdia izaten da normalen. Kalkulo bat egiteko errezaldera, freskoan behar baituzue, 25 gramo, bestearekin, ez da, 10 gramorekin, ero 12ekin sobra izango genuke, Orduan, bueno, ez erotu legami freskoa oin erosten. Ta gatza bai garrantzitsua. Bai, ez da gozoa. Naiz eta itxuran ematen duen holan, Bai, ez eskenea olixua dauka, espeziak, igual egungo da. Egungo da, hoxe esan behar nizun, fokatxia gozorik seguro bala olako bertzio bat. Hori lehen esan dozu, estatu batuetan hori ogitartekua eta asmatu dara fokatxeekin, horrek, dien lizunakin, asmatuko zabien olako txokolate krema batekin, esne gainekin, eta asmatuko zabien olako zehoz, seguro. Karamelua bota, gainera erabiltzen dituzte, dana da potekua. Hartzen dituzte eta bapatean mai gaina. 8 pote. Olako ondiak. Han garrantzitsua da, esnea, sukua, 2 litro, 3 litroko garrafa ondi ez, letxe, zenbat eraten dute hor ba. Gu litro bat askotan ezin bukatu ibiltzen gara, eta hanek uste dituzu, eta hori oso jankien pelikulakoa, oskailua biatekoa lan, eta hartu olako botilla bat, eta esniena da 2 litro terdio, 3 litro, ez da izoratzen hango esnia, ozer? Han galoiak aukitzen dago da. Hori, galoia ditzen digorrek. Ez dakit, Bai, baina sukuak ere olakoa dira, ez? Dia olako XL. Handana, hundixa, hemen, Sestaon zabaldu zabien olako supermerkatu amerikar bat, olan dana tamaino hundixan saltzen da benak, eta zu jueten zara, eta aldozu lortu ba, hemengo supermerkatutan ikusten dozun dana, baina ematen daudala ostelalitzarako tamainean. Baina jendeak erosten dau beretako. Eta etxerako. Eta han Holanda, zu estatu batutan hon zein espatri? Ni bai, ez egona zan. Eta Holanda, nire zan, supermerkatu, odien da batera juten bazara, dana holan handian da paka jogurrenak suposatu izango dira, 10-koak, ero 20-koak izan beharko dira. Aukitzen dago eta jogurtak bebai olako tarrina, baina hemen bebai egoten die batzuk, eta 2 kilo terdiko horrek tarrina hundixak jogur krematxuanak. Ba, olakoak izaten da, olako tamainako desiente, baina, bueno. Eta izoskia be, olakoa, katxia. Claro. Izoskia be, katxi. Ola xe izan bida. Orduan, katxi bat eskatzen bat zuen, zehata izute, olako garrafa handi bat, olako bat eskatzen hori, bueno, freskagarriak eta eraten dituztenean da, ez da izan hori. Zuk ez tozu ikusi oi asko egaltsuak zelako edalontzitan ataratzen dituzten? Bai, derrazen. Derrazen. Egaltsuak oi askoena barik ez da iziala indio jarranak, gero nik lagoma daukate eta handa. Bai, gero olako ipurdia dauzkate, jaten duten tamainakuak, kotxien egun guztia. Olako gauza jaten, ba normala. Musu bat, estatu batu bertzara. Maite ditugu hemen di. Maite ditugu, batzuk gehiago bestatzuk gutxiago. Boizekuek egoa. Baina, neurrian jamar, beraiek era hundia dira, orduan. Ez da, nien eiz ikusten nolako. Nik bat oin gehiago esatizut, laguna euskadalako bakarri bizi direla eta hori. Eta batzuk hori bananduta, eta esaten dezke, oine, iruzketak egiten nua, eta dozena erdiko, arrautza kartoia handia gatzen zait. Ez da handia, baina ez nia, egia da, hasi dira, lehen litrokoa bakarrik ikusten ziren, eta gaur egun, hasi dira ikusten litro erdikoak eta baita 200-koak. Txiki horietakoak, bai. Nire amak dauka olako 200-koak eta bakarrik da nire bikotea maialen juten danean etxea eta kafesnia eskatzen duenean. Ni badekitzu nola gustatzen gaten joatia supermerkatutara, ez estatu batuetara. Italiara. Nola? Ze, Italiako supermerkatuak horrek baik aukitzen dagoela pastako pasillo izaten superluzia. Gero, barazkisak eta aukitzen dituzte bebai, bastakit desberdinako txikoria da. Hemen igual, estienak hain oikuak,
bana ukitzen da gehiago belarrak, bai, belar freskuak eta pila bat, eta fokatxanik pentsatot salduko dauiela, baina han gehiago ingo dauiela hango labietan. Normalian, hori nik gaur aukeratu dut olibak, tipula eta txerri tomatetxuak, eta, bueno, eskaia da erromerua hor hartu dut txorineko hortutik apurtxo bat, baina gero ikusi izan dut bai beste osagai batzukin. Batzuk patatakin ikusi dut bai. Patata gainean? Bai, patata. Horan, patata xafla finetan, eta gero labien doien ez, ordu erditxo ero holan, labien bukatzen da itxen. Nik ikusi izan ditu holan oikoenak, tomate lehorra, asko, tomate lehorra bai. Erromeroa beti, erromeroa bai, olibak, beltzak ero berdeak, hori jakustuen arabera, eta hori eta ero oliba, bai, botatzen zaio gainetik beldurgabe, Bai. Eta, bueno, azkenean ogi xamurroa dela, ogia denoi gustatzen zaigu, eta esan dagoa, gure etxean mintzat ogia egunero jaten da, ero goizetan, bueno, ogitartekoa gure etxean ogitartekoa izan behar du. Inoiz saiatu gara moldeko ogiarekin da, gure umeek esaten dute paratu. Zuretzako. Horrela, eta ez dugu lortu, ez zai moldeko ogia sartzen, ez zai gustatzen. Eta gozaltzeko eta gure etxean ogia askotan, eta normala izaten da txigortuta eta olibarekin. Ez die marmelada saldeak, eta hortan ez die aman aldera atera diolan, ni marmelada eta gustatzen zait, eta gurinarekin da, ez guriak... Umetan eta igual txokolate salia bak eixo. Ez, honek oliba-olioa. Bai. Guri oliba-olioa, ogia txigortuta, oliba-olioakin ero gazta eta urdai espiko egoziarekin. Bueno, gazta krematxua. Abisa binbiotzu gauza bat. Bota. Hemen etengabe gominaz... Eskua garbitzen da, bueltatzen da hori, bai. Hau, ore hau, izango da oso itxaskorra. Hau ez da ez, ore batzutan jartzen da, eskutik eta askatzen danean, hor egongo da prest. Hau beraz, inoiz esan egongo prest. Baina, bueno, eskuak eta bustitxa ukitzen bozu, erresagoa da lantzia. Bai, ero olioa eman da eskuetan. Horia. Baina, bueno, hau, holaxe geratuko zen. Da, landu barik edo jaten da ore bat. Bai. Eta, orduan, honen evoluzioa izango zen, hau. Normalian, esaten da, hori da. Orain, hau, zu koko ezagutu zenun, Barrio Sesamon. Bai. Hola, soy koko. Eta bai, aurrean, atzean. Lehen, orain. Osan da. Ya está, eskerrik asko. Gure txorieneko koko. Bai. Eta, bueno, berez, hartzidura, hau da lehengo hartzidura, ez? Lehengo, bueno, altxatzen dan momentua. Orduan, hau esaten da, 12:24 orduz, oskailuan. Bai. Puskerba bota da hoi ina bola. Bai. Horti besta isetxu bat urtengo da. Ez zara zu izango da, disimulatzen. Hori da ondo inda, abuela, eta horrela behar du. Bai, da, hemen badabil lantzen, ez, horia. Orduan, hau da lehengo hartzidura, hori, ez dut zutena, 12:24 ordu. Bai. Baina, bueno, berez, gelako temperaturan aukitzen bozu, 3-5 ordutan bebai, prest. Honek bide dauena da, bere tamainua bikoiztia, 3koiztia, gero hemen hasiko da monstrua, hola, horiakin da, seguroso kontatzia. Venga, bota. Guk etxorien ez dugu sekreturik eta. Eskelen. Gaur oin urdinakin atara hor ginen, gaur kamiseta urdinarekin. Baina, zigorrek, kulpa zigorrena. Patriziak utzi du hartzitzen, altzatzen, bere orea eta zigorrek kamiseta justo azpixan zaukan. Beko baldan utzi du, ja. Eta monstrua atera da, eta nire kamiseta ikusi du. Zauen hor, eta esan du, ze kamiseta polilla, da, bota inda, gainan eta mainokoa. Bueno, ja. Gertatzen hori da. Bai, klasikoak. Bueno, botako estazu olixo apurtxo bat eskutan. Bai, noski. A ver, oso ondo. Holan krema moruen. Bai. Eta ontxersiko naz, hau mugitzen. Eta atarako estazu labeko erretilu bat. Zabaletakoa, nolakoa, honek? Bai, hori. Honek, lauki honekin nahiko? Lauki horrekin nahiko. Ze, ontxe egin bidogu bere begarren hartzidura. Hau da, ontxe altxatzen utzi bidogu, baina bere erretilu baten. Vale, orda, noin hemen lusatuko dugu, hau baina izaten hori da, ontxe landuko hau hemen txe, gero forma gehiago eman bietzau. Honek, ez dauka lana hori alantzeko, baina gero badaukala denborak, ez? Egon behar dara hori, oin gutxi, hartu, eta behar ditu beste 2 ordu, 3 ordu, ero behar dituenak altzatzen. Bueno, bitartean beste zerbait ikera joan, edo hortako ondo daude, Ni beste bide bat ez hemen. Erlojokua. Beste bide bat ez hemen. Eta, bueno, Italian be,
focacciaz aparte baduz beste ogi desberdin batzuk. Ciabatta! Hementxe, jendeak esango zaren, hori zera, txapata. Baina berez, originalki, ciabatta. Baina, bueno, guk txapata. Ciabatta. Zu, okindegira zoiz da, txapata bat. Zozu, jarriko ez da zu, ciabatta bat. Esango zaren. Osa, ciabatta txapata da? Bai. Ai, bala, letxe. Untxentero. Bai, zera. Bueno, ogi, mami zuridun ogi bat, ezagutzen duzue, gainera, mami oso aizetzua da, pixkat izango zen, focaccian antzeko, bada ogi harina, ez da holan trinko hietako bat, eta, bueno, ona iritsi da, eta egia da, gaur egun, txapata, baina okindegi gehienetan ero badaukaten, aukera eskatu eskero izaten dute. Bai. Eta hori, forma badauka pixkate, ez da gure hemengo, ez dako betiko kurruskua. Ez, kurruskua da... Kurruskua, honen da, holan karratu, holan, jodiak bat bezalakoa, punta beharrean, pixkatu lan, txak... Bai, laukia bera. Ate baten muturra izango zen moduan. Eta hori, ogitartiak eta ogitartekoak itxeko eta horrek. Bai. Ondo funtzionatzen da, Eta honen kontrakoa da pani di Altamura. Pani Altamura bada ogi trinko bat... Pani Altamura nik ikusiot argazkixak eta interneten eta da gure basarriko gisa moruen. Bai, eta gainera hori azalgo lodixa... Ogia. Lodixa. Behar dan, eta baina ogia da, ogiak... Nik gaur egun okinekin harremana daukat, eta ohitura dago gaur egun umei eta askok ematen diete, ogia erdi egosketako ogia. Eta... Hori txuri-txurixak eta txuri-txurixak, eta horrek ez da esaten da, baina nire gaina lagunez. Hori erdi egositxa da. Ez da bukatuta, ez da ondo egin da. Zer dauzkate umeak, hortzik gabe, ero? Eta ez egia da, eta hori, eta hemen aipatu den duen lehengunean, arazo hori badao, eta dentistak eta arazo horretaz berri ematen nahi dira, gaur egun, ematen zaie dana umei biguna, eta hortzakin eta arazoak gertatzen nahi dira, landu gabeko ez, hortzoiek ez dute lana behar duten egiten. Orduan, ogia, nik beti ezagutu dut, baserriko ogia, krunz, oza, kanpo galdia ondo gorra. Eta ero mamia, trinkoa, ero airetsua doa, baina gaur egun, egia da, zenbat alizkatzen dut, eta ja denda guztietan daukate ogi, hori, erdi egosketako ogi txuri horietakoak, eta okinak esate, hori ez da bukatu. Nik lagunekin eta Parisen egona zenean horrek bagetak ikusi da, horrek erreta dauz, horrek bere puntuan dauz. Asko izaten dira marroi ilunak, daukitzen da purtxo bat olan, marroi ilun beltza. Bai, gehiago doaz ilun aldera, argi aldera. Baina hori da ogisa jateko puntua. Bai, eta ogisa, beti zelan ebatu izan da, hartu ogisa, holan, rast. Zer? Ogia, ebaiteko modua, Nikolan besua eramango nagoen aurretik. Hartzaiekin hori, nuzan, izaban, eta gareke, ogia apurrak eta iteko, bat zuen, zeuka teknika, eta eta holan mosten juten zen, fin, eta garek esate zuen, ogia holan ebatu behar. Ostra, ogia ondo heldu behar zaio. Pentsatu zure maitalea dela, eta heldu iosu ondo, ies eiteko inora da. Ez dakit adibiderik onena da, baina maite duzulako, ez txarrean. Ez ies eitxea gura dagoelako, ez. Txarrean, maite duzulako, eta zure ondoan nahi duzulako, maitasuna eman, da berak zuri ematea baita. Hemen indotzau gure fokatxia, ez, karratu eran da, eman dotzau masaje batzuk, eman dotzau lan tolestura batzuk bai, eta ontsa utziko tzau, karratu forma emongo zau berriz, eta honei utziko zau bigarren hartzidura itxen, edo itxe berriz altzatzia, eta utziko zau beste 5 minututxo. Ontxe, lasai! A ber, hau, bukatuko, bai, hemen nik hola, beste bigarren masaje bat. Zenik etxetik prestek harri datzuta, Ontxe, beste masajetxo bat inbijako. Baina jateko moduan ez da hori indi. Ezke, esan dutzu, lana badaukala. Hemen esan duena lehen, koipia, olioa daukan, ogi bada, hasieran, nasketan estio bota, eta pizzan horeari bai botatzen zaio hasieran, hemen ez. Ezagutzen duzu Pako Roncero, zukaldarixa. Hau da bere ogirik gustokoena. Hau da bere ogirik gustokoena, baina oraindik hor gutxi da, botella bat guztu behar duzu gutxi hendik hor. Eta gero, bete garri moruan bai, jarriko zau.
Bueno, eta gero beste ogi bat, eta hau bai dala, hau txuria inoiz ez direnan jaten, grisiniak izango zian. Grisiniak ezagutzen juzu horrek, bolako flauta antzeko hiek ez, txigortutakoak, eta badaude tamaina ezberdinetakoak, eta horrek pikote horako... Horrek lehen ematen zabien, okindegia da soi ezenean, umiendako, emoten zabien. Bueno, kosatzen hori egazkinen ez dute ematen baita olako batzuk eskatu ezkero, ez dakit, olako esteki batzuk, saltxitxoia eta ez dakit zer aukera, eta grisiniak, olako paketetxo bat, eta olako ogitxo txiki batzuk txigortu bat. Bai, igual noixien behin. Ogi txigortu bat azkenean, ez? Hori da, ogi txigorki batzu die. Ni hori gogoratzen azle, lehen ematen zabiela flautak, eta ontxe, behintzat, nire etxeko okinde gixen, ontxe ematen dagoia bolatxuak, olako txikitsuak. Hori sobratzen. Hori da, umientzako edo, txakurrentzako. Nik umerik ez dago, baina igual txakurrakin noianian horta kanpuen uste dut, ez da, txakurrentzako gurosu ogisa da. Bueno, berak eskertuko dau. Txakurran dago eta nobera gan. Guk horre egia da, flautana nik hori zautut, Hernanin bizi nintzenean, umei eta egia da, arratzaldetan da holan flautatxo bat ero eramaten genien, gehi ogitartekoa, gehi gero fruta ero esnekin batero, eta oine han Durangaldean da ez, hain bai ikusten dira, zuk esan dagoa, ogi oren sobrakin eta holan hartzen dute, eta bolatxoak egin, ogitxoak, holan opiltxo txikitxoak, eta gureak beti hartzen dute, ondo erakutzeta dauz, nik esalde. Aita ez du nahi, zuk hartu. Zuk hartu, doain bada beti hartu. Zuk dana hartu. Aia gehingo da esfortzu hori jateko gerota. Hor, nik aldatzen batzu, zein da zure ogirik gustokuena, zuk ze esango zetazu? Pamitza. Zein? Pamitza. Pamitza? Pamitza da, gukan beti ina. Eske ze originala izan bida beti, ez ezin da bageta esan ogisa handia. Pamitza zera hori baina. Hori zurtzan, horre zean hori niretik da. Hor dator, talo bat moduen izango basan moduen, ogi... Zean uriko da pamitza? Guk horre zautu dugu beti garatekoa, izurtzan, garate okinde gisa beti ino pamitza. Eta nik txikitatik, gaina asteburuetan bakarri larun batetan eitzen zanen, da larun batetan erosten zan, eta iganderako ogia eukiten gen. Eta, zauen, betiko baserriko ogia luzenga, opila, eta ero pamitza. Eta pamitza zan, txapel bat izango basan moduen, txapelan tamainokoa, txapela haundi bat, olako gutxera, olako lodiera bat, altuera bat hartzen zuen, ez da, mamia neiko trinkoa, baina izetzua bestea baino, eta niretzako pamitza zen, nik egin nuke pamitza hartu, hola, zabaldu. Egin txorienerako, nik ez da probau? Egin txorienen 12 lagunentzako hamburguesa bat, pamitzakin. Horrelako kilo eta piku aragia, olako lodiera, 6 arrautza frigillo sortzi gainean. Ostrukan arrautzakin horrengu. Eta zan, holan, baina, eta egin duen ogi horrekin. Ostras. Brutala. Bueno, niri galdetzen osazu. Ogitarteko baterako, bageta. Holan, tostada batzundako, ogia xerratan. Edo, hori, humusantzako, grisini batzuk, edo olako zez orduan. Nik ez daukat ogi bat holan gustokuena, baina ogisak danak gustatzen bat. Nik egia da, etxean erosten du baserriko ogia holan, integrala edo asiduna erolako beti aldatzen juten ez. Horre, panarra okindegia, txorienen izan genituen bereiekin egon ginen, eta horrek egiten, euskal ogian barruan daude, eta euskate ogi ezberdinak. Bai, juten naizenean beragana, ero gara, atxondora egiten duana bat ero bi eroste ditut, eta ero osorik, bat ero bi izosgailuan sartu, eta bat etxean. Eta ero izosgailuan osorik egiten dut normalean, ondo bildu filmarekin. Ogia mantentzeko oberena da, erosi berri, egon behar baduzue, espazaet askotan ogitan ero juten, eta ogia beti behar baduzu etxean, hartu, plastikoarekin bildu, izosgailuan sartu, eta ero erdia, ero nahi duzuna, guk ogitartekoak umena bebai, mostuta egiten ditugu, ogi barra erosten du berea bebaita, honena, panarrakoa, eta gero, 20 minutu ordu erdi lehenago atarata, zeitoan desizosten da. Orduan beti oskailuan, gure etxean oskailuan beti dago ogia. Oso, no? Nik bebai normalien hori itxen dute, normalien hartzen dugu lan bat handixa, xerratan, eta guk gozaltzeko, baskaltzeko, da momentuan desizostu, da listo. Errezetiekin zelan goiaz. Hemen txeia, gabiz, gure topinak edo gure osagarriak jartzen, orduan. Jarri dutzat, txerri tomatiak, erromero eta eskaiakin, jarri dute bai, tipula eta olibak. Holan, 3 zaporetako daugau, baina haue bai, nahaztu zeikie, edo esan dutzutena patatiakin, edo bakarrik espeziak, guro zuena. Hau joengo da, gaur, behitxu, aldatu ingot. Gaur ez dut 180 gradutara jarriko. Ez? Gaur 200 eta 20.
Ale, gogoratu, hor azpian, 220 gradu, Hori da, 220 gradutara, 25 minutu. Eta, segitxuen gatoz. Venga, bat. Titau. Bueno, atara da, gure fokatxia, da ontxe, mosketaren ordua. Hemen aukeratu aldaze zati nahi dugun bakoitzak, ero... Ez, nik esangotzu zein. Zein gurozu, zein gustatzen gatzu gehiago. Ez, nik ogia daukan bat. Baina, zein gustatzen gatzu gehiago lan, olibakin, Hortik! tomatia espeziakin, tipula edo olibak. Gutxien gustatzen zaien dena olibak. Bai! Bai, nahi izazu oliba salea. Jaten ditut, jaten badizkiatean, jaten ditut, baina... Bitxu hori eselan geratzen dan, barrutik. Holan, umela, zurotxo pila batekin. Hau hemen bot moztu, erdian sartu, urdai azpiko pixka bat. Jo, eta gazta purtxo bat. Ez da txarra, eta labean pixka dolan berotutxu bat olan txak. Eitxo? Ez da txartoa ideia. Ez dauka borraz urdai azpikorik horretzetik inon? Eta orduan zein gurozu aukeratu? Berdin zait. Jarriko bakoitzetik bat? Bai. Eta gero fokatxia gaztakin jateko. Ba, hori da, ni burrata gabe zutzi. Burrata badaukagu. Bai, burrata bai. Eta aztopotroak ere bai, hemen inguruan batzuk, baina burrata ere badaukagu. Orduan, gastatu behar dugu, hau, bai ero, bai, bine ekarri dugula. Bai. Betu, ogiak inpatri, euskara etorrita, bueno, ogia bakizio, simplea da gauzat, irina, ura eta gatza, besterik ez dauka. Legamiak ez da behar, ze orantza egiteko bakizik bakarrik erabiltzen da irina eta ura. Baina Euskal Herrian badauzkagu hitz batu, nik enituenak zautzen. Ogibidea. Legamirik, Ogibidea. Ogitik datozen... Bai, ez hitzago ez, baina betu, otila. Otila? Otila, zer dan? Ez dakizan. Ogi hila. Legamirik ez daukan ogia. Zorrek lauak? Ez da altzatzen. Baina nik otila enaukar sekula entzun da. Eta betu, hortik... Talo bat, otila da? Bai, izango zen, bai. Bai, baina ez da ogia, ze irina ez da gabiltzen. Hartu irina da. Orduan ez da ogia. Osa, ez da gari irina. Gari irina izan behar da. Nios. Beste ba neukan, eskaleari ate ogia ematen zaio. Beti hori, base honantza, bueno, eskalentzako ero, ate ogia, beti hori, txak. Baduka bere zentzua, ez dakit izango zen, besperako ogia, ero ogi bat agian ez dakit merkeagoa, ero danakoa. Ogi integralakin iten danean, tremesa edo saia, Bizkaian, eta Gipuzkoan, erreza. Erreza? Erreza. Holan, erreza. Erreza. Eta, bueno, baloko hitza badauzkagu, eta zuk esaten, ogi bidea, eta ogi atxerak hartzen, zein da zure ogi bidea, dirua zeinek emate izu? Hori, ogia. Ogia, eta ogitik ogira, hau gure italiar ogia, eta gure fokatxia burratarekin. Baitxu zera mugitzen dan, Bai, hori... Ez que mointxe ikusiko zue, Aitor, mesez, adibili, ona, zentrora. Bai, hau otila ez da, eta hori burrata hila ez da. Baitxu, Duen lausatitan moztuko. Eta baitxu zelako krematxo. Eta ze estratxatela holan italiarrak deitza dutzien bezala. Zenbat hitz egiten duen ez gaur. Probate. ja. Venga, nik probukot olibana, zuk ez tozu lagura. Nik ipulakin. Zaran, baitxu. Buah. Wow. Nire denpor hartuko dut. Buah. Ba, oso na, ez? Mundiala. Benetan, Ez da nekin jotelako. Ze? Beste bat gure zuelan apresiatzeko gixau. Hau guretako, ez? Biteli, eta gaztagabe ere, ogia bakarrik? Bai, ogixabe bai, zoragarri xa dau. Eta ontxezuk, beste ogi bat akartzozu? Ez. Nik Mediterraneoan jarraituko dut. Mediterraneoko uarte batetara joango gara, eta hango pilo bat ekarriko izu, Nik ere hartzidurekin jarraituko dut, eta nire errezeta azkenean da postre bat, Mallorcakoa, Baldemosako koka egingo du. Patatak koka, eta berezitasuna hori da. Egingo dolako opil suitzarran antzeko zerbait da, familikoa, baina pure bat erabiliko du. Hemen dauko patata bat egosi ditut, patatak, birrindu ditut,
ez gara betiko irabia gailuan, eta hori erabiliko. Baitu. Azkar kontako dugu nola ingo dugun, eta ea denbora ematenean gero lagungarri bat egiteko. Lehenbizi legamia esnetan disolbatuko du. Jarraian gopor batean patata, ekilore olioa eta txerri gantzan hasiko ditu eta horri gehituko dizkigu jarraian azukrea eta arrautzak. Gero esnea gehitu, lantzen hasi eta irina botatzen joango. Hori hartzitzen utziko dugu olako gopor batean olioarekin, 8 atal atera, berriro hartzitzen utzi eta labean 200 gradutan ingo dugu 10-15 minutuz. Honen lagungarri moduan olako irabiaki askar bat, kakaoa, esnea eta vainilla izoskia. Zeratik, oskaion deskadalako. Ondo. Berez, hau, olako beste izoski batekin hobeto geratuko zen, baina, bueno, hor daukagu aspalditik zeman buelta eman ditu horrek izoskai joan gure vainilla izoskia. Atara indijako. Atara. Bueno, bani ere legami freskoa erabiliko dut, eta hemen, bueno, utziko dut pixkat, esne epeletan egiten badugu, azkartu ingo du dena, Eskene hori da legamia aktibatzeko. Bai, bixia emango digu, eta honi ze gustatzen zaio? Azukra ematen badigu lan, ja esaten dugu. Bere saltxan dabil. Hau posposik. Eta egia da nikan, bueno, hau Baldemosan egiten da, Balear Uhartetako, horre Mallorcako, iparraldean, mendi inguruan, eta hau oso ohikoa da, jai egunetan da egiten dana. Eta probatu genuen, eta benetan, goxua geratzen da, oso ona, eta esan nuen, hau, txoriaren iba. Nik patatakin proba ditut kruspetak. Baina, horako, egisa da, patatak goxo gintzen ez dala holan osagai bat oso ospetsua. Osa, bete irabiltzen da, gasirako, ez? Patata frigituak, patata egosixak, patata herriak, baina goxo gintzen ez da oso, oikua igual. Patre, hau ingo zuten nik uste dut, niokiak asmatu zituzten moduan. Egongo zan, irin gabezi bat, irina garestia ongo zan, ero gutxi, ero uartean, ze uartean egia da, Mallorcan, bai, patata lantzeko eta badodean terraza pila bat eta dode, horre, arabiarrak han bertan egon zineterik eta terraza sistema jarrita dukate landatzeko eta agian gero patata sartu zanean patata landuko zuten, baina, ez dakit, agian irina gabezia egongo zen, irin gabezi bat, eta hortik etorriko zen agian. Eta zango bai, patata sartuko diogu. Igual bai. Eta ea zemo usatatzen da, eta egia zen, ospea hundia dauka, eta han, denda guztietan saltzen dute, koka de patata, eta lagungarri moduan, hau, aste santuan izan ginen, da fresko egiten duen ez da, hau neguan asko jaten da, txokolate beruarekin. Bitu. Gukin godolako txokolate hotz batekin. Baina berez, xamurra jateko, nik esan, hau lehorra izango da, ez? Egia da kafesne batekin ere hobeto dagoela, baina bakarrik jateko ere oso egiten da. Bai, holan kafesnean bustitzeko eta holan. Bai, gaina zurrupatzen dizu kafesne guztia, bera bakarrik, baina, erra da. Bi arrautza, azukrea, oin, jarraitzen dugu lantzen, hauek izango ziren, osagai, ezeak. Bueno, patatia helduzan Mallorcara ez, 1673an, penintxulako hegoaldetik, eta gero apurtxo bat berandua 1789an Jaume Martik egin zauen patata opila lehengo aldiz. Beraz, behintzat badauka historia, isa 200 piko urtekoa badauka. Beraz, hor da, tradizionala batzuk esaten zaren. Hau tradizionala da, hau ez da tradizionala, baina tradizioa noiztik kontatzen da. Tradizionala, zenbat urte behar dira, zerbait tradizionala bilakatzeko, 10, 20, 100, 200. Batek esaten zaren holan, katxopua Asturiaseko hori, eskalopia, betegarri desberdinekin eta, batek esaten zaren hori etzala tradizionala. Ze bakarrik zauzkan, igual, imaginau, 50 urte. Edo 60 izak izan badauzkan, baina, historia laburra dauka. Eta orduan beste batek esaten zabe, baina noiztik kontatzen da tradizioa. Hori da, tradizioa izateko zerbait zenbat behar dira, zenbat urte. Bueno, hor botatzen dugu galdera, zuek erantzun nahi badozu, txoriene, abildua eitb.eusera. Hor, lau gurpiletako ibilgailuetan da, olakoen batetan, hor esaten da, ez da, 25 urtetik aurrera dira klasikoak. Ez dut, olakoen badala, ez? 25 urtetik? 25 urte behar ditu kotxe batek izan, klasikoa izateko. Ez dut, 25, hortik aurrera, beraz, zure haitxonan hor kotxe zarra hori klasiko zatartzen da? Nik eukinaben klasiko bat, 300.000 kilometrokin, saldu egin nuela, olako transporter bat, Volkswagen transporter bat, eta hori klasikoa zen, eta 6 urtekin saldu nuen, eta oraindik bizira, ze gainean nire lagun batek erosi zidan, eta ez, beti lagun bat izatzen diezunen zerbait jolakoa,
beldur pixkat ematen dizu, ze, gaizki atatzen bazaio, zuri fenomeno jun zaizu, ez? Bigarren eskukoak hori badukate, ez? Zuri ondo jun zaizu, sekul ez dizu arazorik eman, eta kasualidadea saltzen duzu, eta azten da arazoak ematen. Da, bueno, kanpokoa danean, ero espada sauna, ero, pues bueno, zeingo diogu, ez? Baina lagun bati ja pixkat, edo nori niri kompromisuan jartzen dit, baina, lagun bati gehiago, pixkat gehiago, ez? Bueno. Eta zu Mallorca aldian orduan egon zara, han ikusi dutzut nik Instagramen egonaz kotillatzen, aste santutan, eta han ibili zinen bizikletakin gora, bizikletakin bera, emozotzun denborian horbaitzek hau patatako errezitia erakusteko, edo ez? Janin gendu. Jan piloa jan gendu. Eta galdetu nuen, hau, ber zer zanango oikoa eta horrela, eta denda batean, esaldu, gainetik esaldi duzean, osagaia dira, irina, legamia, gero arrautzak, ez da izet, gero bakoitzak bere, famili bakoitzak bere errezetia dauka, eta ez da izet, baina gero, egia esan, sarean pixkat begiratzen, hainbat errezeta daude, gehienak antzekoa dira, neurria pixkat gora bera egiten dute, baina antzekoa dira, eta hori lortu behar dana hemen, hau ez da izan behar itxaskorra, zuke induzune fokatxia moduan, hau bai lortu behar dugu lako ore lehun bat, ez dana lotzen, eta gero bai, bi hartzidura dauzkonek. Honek behar dugu hemen landu, filma jarriko digu, plastikoa, eta gero... Hemendik atara binotzun filma ataztau? Ez, han eskumatara dagoelako, baina, utzi ez du behar. Azkenean, zuek, hau, badakizue, irina egia da, nik etxean gero froga egin dut, errezeta honena, eta irin neurriekin nik hartu duanakin ez zait ateratzen. Irin gehiago bota behar izan dio. Segia da, zuk ikusten duzu, eta bideoak eta ikusi ditut, eta han ezaie itxasten ezer eskuetan da hori, eta nik esan, nola, ditxin dute horrek, ez daude ondo. Ez daude, orduan, nik horretik beti hemen izaten dut irina. Gaur, presa pixkatekin gabiltza, ez dute, enaiz hemen lusatuko nekin. Gurosuna. Ez, bitu, hartzituta ekarri. Ze onda. Gaur, torri gara... Etxetik prest. Bai, lanak askarriteko intenzioekin da jende ez dugu nahi itxoiten eukitea hor, begira eta ez da izan. Eskua pixka garbitu, baina esan dako, ore horrekin behar duena da, ondo askatu paretetatik eta eskuetan da ez da itxatzi behar. Hemen, oin, irin pixka bat, eta gero hemen dikingo duguna da, 8 bolatako itxigutxi gora. Oso, no? Da horrez izaten dio, gurinezko opila tamaina berdina, zolan? Oso ondo. Lehen esan dugu, ogisa zelan jaten duzuen, da izoskailuan sartu, oskailuan sartu, ez sartu, izostu, ez izostu, nik uste dut, dala ogixan, testuria da zaporia ondo mantentzeko truko bat, baina jendiak itxoiten dau ogisa lehor egon arte, eta ja lehorra dauenean edo ez tozunean erabili birzi, ez dau jateik, orduan izosten daue. Berandu. Eta ez da, bota baino lehen nahi dut izostu, baina hor berandu da. Ogisa fresko izostu bida. Ogisa, zuk jaten dozunean da esaten zuen, zelako goxua dau, hor izostu bida. Ze bestela gero ataratzen dozunean be, lehor egongo da, horrek ez da inongo magiarik, berez gurosunean xerratan moztu, eta nire gomendio izango zen, nik badukatolako poltzatxo batzuk, gero berrerabili laikenak, eta hortan saltzeot, rasinuak. Orduan ez dut ogidana izosten. Bale, eta gero beharrala ataratzen juten zara? Horrek, poltzatxoa juetenaz ataratzen. Bai, ze bestela, ogidana, desizosten dut. Gero atara inbiot, aukeratu, gero bestir sartu, da, erosu hau eta itxeko, hola nintzen dut. Bai, egia, janariarekin, ez da, arrai batero, aragi batero ziduzu, ez? Eta falta zaiola, bi egun barru txarra jarriko da. Hori izosten badugu, ez da berdina. Horrek, badauka, gero desizoztu eta zeituan erabili beharko du, baina ogiakin lehorra sartzen badu, atatzen dugunean, ez da bapatean ogi xamur bat aterako izoz gaiutik, ez pentsa eukingo dula hor ogi mamitsu eder bat eta, ez, hori ez. Ni hemen bolak egiten nahi naiz, esan du izudan, ni gaur azkarraldera no egiten. Hene! 2 ordutan, hau izango genuke. Txoixua dauki barrutik? Ez. Utza dira. Gaina, azukrea daukate. Kontutan izan honek azukrea daukate. Hauek gozoa dira. Eta honek, oin behar dituzte, gutxi gora era,
Venga, 185 minutu. Jarriko ditutor, 185, ez zela zara, 180 ez jartierren, 185 da temperatura hona. Hau jarriko dut, eta ia daudenean, etorriko gara hemen, ekarriko dut izosgailuan daukat, vainilla izoskia. Ekarriko dut, ingo irabi aktiba, dala bakarrik, esnea, kakao hotza eta vainilla izoskia. Nasi eta horrekin zerbitzatuko dugu. Listo. Perez hauek ezin dira jano, berua dudelako, baina zerbitzatzen dituzte horrela. Glas azukrea gainetik, eta gozotegietara jute zatenean horrela aurkituko dituzu, patata koka. Osa, ezin dira hemenetan? Ez. Gaur ez dut probauko? Ez. Zinala, berua dago, Patri. A ber, ni zure osasunerako esagatea dut, nahi dut izan. Bueno, hau bintzat probauko, ez? Irabiatu bat ingo izu, bitu mendokat vainilla izoskia. Kakao hau botako dugu. Honek ez dauka azukrerik ezer, azukrea hor barruan badut pixar. Eta, bueno, esne txorreta bat, esne gainean nahi izan ezkero. Eta honekin ingo du, irabiaki bat. Eta, bueno, Patri, arrizgatuko gara. Hori beruan jango dugu bat. Honeik? Bai. Ez que estozun ez hau azukriakin estali? Ez, hartu irek dauenetako bat, nahi duzuna. Hau bukatu ingo zure partez. Iristen esan denerako? Bai. Bueno, hau berez, esan dakoan, txokolate beroarekin, baina, bueno, gu txorinen moldatzen gara, egoeretara, eta hor izoski pusketa bat gauzi da. Oinetako. Hori zuretzako. Eta hemen daukazu, lagungarri moduan, hau zuretzako. Ene. Zerako menua. Fokatxia, gazta, oin. Patata koka eta... Eta begira, hemen daukazu, gure patata koka. Xona eta beroa, baina, bueno, arrizgatuko gara, ez? Goxua. Oso guzba. Eta patata dukanik, nik... Hau, hemen bustitzen da edo, hau jarren janbi daulan edo, ze? Lagunok, honekin, txorieneko aste hau, azitzat ematen da, eskerrik asko horregotearen, da bihar... Geixau. Zu.